Zenide maiteok, domekero orain dela 2000 urte, Jesusek esandakoak iragurtzen duguz gure elizkizunetan. Horrela, egia da, iraganean gertatu sana gogora dakargu. Baina evangelioa irakurtzen badugu, Jesusen ahotsa astero edo egunero entzuten badugu, ez da batez be, antzina gertatu sana gure gogora ekartzeko. Gaur, guretzat esandakoak direlako baino. Jesusen berba biziz bete egiten dira elkarte honetan. Bakotsari esandakoak balira bezala entzuten dira. Euren bitartez, hemen gagozan eta etxetik jarraitzen gaituzten bakotsari Jesusek galdetzen deusku. Eta zu zer? Ez idozu, zugan be itzu egonda besteak gidatzeko gurea? Ez idozu zugan itxura zaletasuna? Ez edozu sarri askotan zure burua besteak baino hobeagotzat eukiten? Orain dela 2000 urteko entzulei eta gaurko ebe bai, Jesusek galdera horrek itantzen deuskuz. Baina adi egon gaitesan, Jesusek ez gaitu gogorkeriaz berba egiten edugu mindu gurean. Jesusek maitasunez beteriko eran berba egiten deusku, gu bihotz barritu gaitesan. Benetan ederra da, bihotz barritu berba hori gure hizkuntzan. Besteetan behar bada, beste era batera esaten dugu jangoikoari bueltatu behar garela. Baina euskeraz bihotz barritu horrek gure bihotzak barriak egin behar direzela eskatzen dutzago jangoikoari. Gure bihotzak, gure maitasunak, gure desioak barri egin daitezan. Ze azken finean kristau izatea, bihotzean datza bere ardatza. Bihotza da kristauen benetako tenplua. Eta horregaitik gaur Jesusek halan esaten dozkugia gure bihotzetan zer aurkitu daikegu. Gaur be, horrela amaitzen da evangelioa, ahoak esan, bihotzari gainezka dariona esaten dau. Eta zertaz gainezka dagoz gure bihotzak. Gure buruaz, eta orduan gure ahoetatik epaiketak, kritikak edo irainak irtetzen dira, edo alderantziz. Jainkoa eta bere maitasunez gainezka dagoz gure bihotzak, eta orduan errukizko, barkamenezko eta maitasunezko berbak darioz gure ahotsak. Horra hor, egun honetako, benetako hausnarketa. Konturatu gaitesan, zelako berbak irtetzen diran gure ahotsatetik. Konturatu gaitesan, zerez beterik dagozan gure bihotzak. Eta eskatu diezogun Jesusi bihotz barritu gaitezala. Gure bihotzak, txikitasunak, itxura zaletasunak, norberekiak, gezurrak, alde batera utziz, maitasuna, eskuzabaltasuna eta adizkidetasuna izan daitezala nagusi gure bihotz barri hauetan.